Adio arrasat eta arrasateko, gaur bersoen ta bihar txistorraren zentro, naiz lehen galdetu dudan larritu antzeko, gaur segunetan bizi ginen argitzeko, egun txarrik ez dago ondo pasatzeko, egun txarrik ez dago ondo pasatzeko. Bihar Santa Mas jaiean gabon, eta astelenean jai. Hortaz pentsatzen hor jende pila, hor gazteak hor gazte gai. Gu guzti horren bezperan noski ez genuen faltatu nahi. Orain itxaron olentzer hori, buenota zuek ere bai. Gaurko antzoki goxo eta gaurko estalpen, bekeko fokotatik joan da aparten. Eskerrak badaukagun nahiko eskaparaten, hau bukatu da beraz agurra rasaten, bihar ondo